Aiaraldea ekintzen faktoriako hezkuntza eta feminismo ildoen artean elkarlanean osatu dugu haur eta gazteekin greba feminista eta zaintza edo bizitza erdigunean nola jarri lantzeko dosierra. Berez egitasmo honetan edo proiektu honetan hainbat voluntariok hartu dute parte eta funtzean aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan, derrigorrezko bigarren hezkuntzan eta batxilergoan edo gazteak elkartzen diren guneetan egiteko zenbait dinamika eta ariketa planteatzen dira. Helburua zein den, batetik emakumeen lana aitortzea, izan soldatapekoa edo lan ez remuneratua dena, eta beste alde batetik ere ikusgarritasuna ematea emakume izate hutsagatik bizi dituzten zenbait zapalkuntza, oztopo eta egoerei. Martxoaren 8-aren aitzakiapean kaleratu dugun euskarri edo baliabide sorta bat da, baina bai azpimarratu nahiko genukela eduki ariketa temporalak direla, ez ditugula aste bateko edo hilabete bateko lanketa batean kokatu nahi, baizik eta uste dugula egunerokotasunean heldu beharreko eraldaketa txikiak edo urrats txikiak direla edo izan daitezkela. Zentzu horretan gustatuko litzaiguke, bai ikastetxeetatik harago, heziketa prozesuan parte garen herritarre guztiengana iristea zergatik. Dosierrak besteak beste planteatzen dituelako hainbat ariketa gure inguru hurbilean oso erraz egin daitezkeenak, zaintza lanak nola banatzen ditu, nola dauden banatuta, generoak eta rolak zelako eragina daukaten pertsonaren identitate edo eraikuntzan, gaur egungo jendarteak edo sistema heteropatriarkalak zelako arrakalak irekitzen dituen norbanakoen artean, horrek ze ondorio kolektibo ere dituen, horre hainbat eremu ardatz eta sektorea aipagen ditzake, izan batzeko langileen egoera, emakume etorri berriena zein den, aniztasun funtzionala daukaten herritarrek zelako egoerak bizi behar izan dituzten, eta uste dugu guztiok garela horren arazo eta soluzio horren parte, eta pixkatxo bat Aiaraldea ekintzen faktoriako komunitate hildo honetatik gustatuko litzaiguke gure ekarpena egitea. Sinisten dugun balio horietan saretzen jarraitzeko bai eskualdea edo Euskal Herria bera. Dosierra gaurdanik eskualdeko eskola guztietan dago eta bestalde interneten ere aiaraldea.eus atarian egongo da deskargatu, kontsultatu eta zabaltzeko aukera.